Beti pentsatu izan dugu historia pertsonai handiek idazten dutela, eza? Errege, konkistatzailek, baina zer pentsatuko zenukete esango banizue, imperio oso baten itsasarmada eraiki zuen gizonaren izena, ia erabat asaltza zaigula? Gor bada, historiako erraldoi horietako bat aterako dugu itxalpetik. Entzun ondo deskribapen hau. Patrizio agurgarri bat, gorputz lerdenekoa eta itxura dotorekoa. Hitz horriek nahikoak dira, ezta? Oraindik ez dakigun orden, baina dagoeneko sentitzen dugu haren pisua, haren garrantzia. Irudi hori da, hain zuzen ere, gure abiapuntua. Orduan, nor da deskribapen horren atzean ezkutatzen den gizona? Nor da imperio baten itsas botere guztia forjatu zuen pertsonaia hori? Gaur, misterio hori argitzera gatoz. Bere izena, Inigo de Artieta. Seguruenik ez zaizue oso ezaguna egingo, eta horrek, hain zuzen ere, are interesgarriago bihurtzen du istorio hau. Baina tira, pertsonaia bat ulertzeko beti hasiera jo behar da, ezta, bere sustraietara. Eta kasu honetan, Artietaren sustraiak itsasoan daude, erabat. Ez pentsa edozein marinel zela ez, bera, itsasoari lotutako dinastia oso baten parte zen. Goazen Lekeitiora, dena hasi zen lekura. Eta Lekeitiora goazenean, kendu burutik arrantzale herri txiki eta lasaiaren irudia, ez, emazin begaren mendeko Lekeitio, Kantauriko Wall Street moduko bat zen, pentsa, ontziolak nonai, mundu osorako merkataritza, botere politikoa, hori zen joko zelaia, eta Artieta ez zenpeo imatez, erregeetako bat izateko jaio zen, ingurune horrek dena markatzen du. Eta begira, hemen daukagu bere superbotoreetako bat, familia sarea. Artieta ezen bakarka ari zen abenturazale bat. Atzean, makinaria oso bat zeukan martxan. Aita, ontxizabea, anaia bat, Lekeitioko alkatea, bestea barnealdeko baliabidea kontrolatzen, ezer esan nahi du homek. Berak erregearentzat misio arriskutsuak egiten zituen bitartean, etxean dena lotuta eta ondo lotuta zegoela. Horrek sekulako askatasuna ematen zion. Orain arte, merkatari eta ontzi jabe boteroezu baten historia kontatu dugu. Baina hemen gidoiak bira handi bat ematen du. Hau da bere bizitzako inflexio puntua. Jada ez da bere negozioak handitzea helburua. Orain, erregina katolikoen zerbitzura jarriko da. Eta ez edo zertarako. Beraien proiektu imperialaren funtsezko pieza bihurtuko da. Pentsa, merkatari izatetik, gerra jaun izatera. Aldaketa izugarria. Eta hortik aurrera bere ibilbidea geldiezina da. Begira zer nolako kurrikuluma. 1566an, Ginean Portugaldarren aurka borrokan, gero Palermon, merkatariak defendatzen. 1582an, misio simboliko baina garrantzitsuat, Boabdil, Granadako azken erregea, Afrikar eramaten duen flota zuzentzen du. Eta urte bete geroago, 1580 Kristobal Kolonen bigarren bidaia babesteko ardura hartzen du. Ikusten duzue, pausos pauso, erreginen konfiantzasko gizon bihurtzen ari da, arazo larria konpontzeko deitzen dioten hori. Eta horrela, misioz misio, bere ibildearen gailurera iristen gara. Une honetan, Inigo de Artieta ez da jada ontzi jabe bat edo kapitain soil bat. Ez, itsasarmada oso baten burua da. Imperioren arma estrategiko bihurtu da. Hemen bere izena kondaira bihurtzen hasten da. Hau funtsezkoa da ulertzeko, milia beraunean albameneta zireian, koroak Bizkaiko armada sortzen du, eta Artieta kapitain general izendatzen dute. Eta zer da hau? Pentsa, ordura arte erregek merkatarien ontziak alokatzen zituzten gerrarako. Baina hau desberdina da. Hau estatuaren armada bat da, armada iraunkor bat. Eta nor jarri zuten proiektu berri eta garrantzitsu horren buruan? Noski, Inigo de Artieta. Eta zer egin behar zuen armada horrek? Ezen misio txikia ez. Begira, bat, San Vicente lurmuturra kontrolatzea. Hori zen garai hartan munduko merkataritzaren autobide nagusiaren sarrera. 2, Kolonen bigarren espedizioari babesa ematea. 3, Ipar Afrikako itsasbideak garbi mantentzea. Azken finean bere lana zen erregina katolikoen boterea itsaso guztietara proiektatzea. Ia ez zerez? Adi orain, hau datu oso interesgarria da eta gure perspektiba aldatzen du. Gaur egun Kolonen bidaiak ikusten ditugu historiako gertaera nagusi bezala, ez da? Bada, garai hartan, erreginentzat artilataren misioak garrantzitsuagoak ziren. Bai, ondo entzun duzue. Zergatik, erraza da. Artilatak etxea babesten zuen, imperioaren segurtasuna bermatzen zuen. Kolonena aldiz etorkizunari begirako apustu bat zen, inbertsio arriskutsu bat.
Lehentasuna ordea, segurtasuna zen. Eta bere garrantzia ondo ulertzeko konparazio hau ezinbestekoa da. Lurrean erreginek estratega bikain bat zuten. Gonzalo Fernández de Córdoba, denok kapitain handia bezala ezagutzen duguna. Bada, Inigo de Artieta itsasoko kapitain handia zen. Txanpon beranen bi aldeak ziren. Batak lurrean irabazten zuen eta besteak itsasoan garaipen horiek posible egiten zituen. Bata beste gabe ez ziren ezer. Bizitza osoa itsasoan borrokan eman ondoren, pentsa genezake beri azken urteak lasaiagoak izango zirela, ezta? Bulego lanen bat, agian erretiro moduan. Baina ez, erreginek azken misio erraldoi bat gorde zioten. Agian denetan garrantzitsuena. Kadiz mundu berrirako atea izango zena, utzetik antolatzea. Eta lan hori ez zen kainoiak apuntatzea, orain bere lana zen Ipar Afrikarekin preso trukeak negoziatzea, Ameriketara zijoazen espedizio guztiak ondo hornituta zeudela ziurtatzea, eta Kadizeko portu kaotiko hartan merkatari militariak eta burokrateen arteko liskarra konpontzea. Funtsean, komandante izatetik estatu eraikitzaile izatera pasa zen, kaosaren erdian inperio berri baten oinarriak finkatzen. Beraz, bere ibilbide guztiari begirada bat eman ondoren, galdera da, zein da Inigo de Artietaren benetako ondarea? Zergatik ari gara gaur berari buruz hitz egiten, naiz eta historia liburu askotan agertu ere ez den egiten. Erantzuna, ideia bakar batean laburbildu daiteke. Eta hau da gaurko gure kontakizunaren muina. Inigo de Artieta zubi bat izan zen. Pentsa, alde batean erdiaroko korsario pribatua daukagu, bere kontura aritzen zena. Eta beste aldean estatu modernoko almirante profesionala. Artieta bi mundu horien arteko zubia ba. Berarekin, itsasoko gerra ezen jada abentura zalean kontua soilik, estatuaren politika tresna bihurtu zen, eta horrek dena aldatu zuen. Eta azken gogoeta batekin amaitu nahiko nuke. Zenbat Artieta gehiago egongo dira historian zehar eskutatuta, zenbat pertsonaia erabakigarria geratu dira erregien eta konkistatzaile handien itzalpean. Artietaren istorioak gogorarazten digu historia ez dutela beti fokoen azpian daudenek iratzen. Askotan, benetako arkitektoak isilpean lan egiten dutenek dira. Eskerrik asko gurekin batera bidai hau egiteagatik.